Gobernu taldea zestako hainbat familia haurreskola plaza bat izateko aukerari gabe utzi ditu amatasun baimenak eta gero lanpostuetara itzuli ahal izateko. Hau da eman dezakegun titularra udal gobernu talde honek jadak ohituta daukan kudeaketa eta aurreikuspen faltagatik. 2024ko uztailetik EH Bildutik salatu genuen 2024-25 ikasturteko matrikulazio berrietarako plazarik ez izateak gaurko egoera ekar zezakela. Familia batzuek ezin dutelako beren lana eta familia uztartu eta ondorioz lanaldi murriztu edo eszedentziak hartu behar dituztelako eta egoera honek eman izan da zestako udaleko hezkuntza arloak irtenbideak bilatu ez dituelako eraginkortasun faltaren ondorioz. Azken hilabeteotan egin ditugun errekerimenduak direla eta erantzun digute plaza berriak prestatzeko kostu oso handia dela eta 2025ko maiatzera arte ez dutela jakingo ea zerbitzu handituko den ala ez. EH Bildutik berriro diogu, aurreikuspenez eta eraginkortasunez lan egin behar dela zaintzak erdigunean jarriz kalitatezko zerbitzu publikoekin.